Bai, herri askotatik iristen ari dira ordu honetan datuak eta maigainean argien dugun ideia fronte nazionalak emaitz historikoak lortu dituela lehenengo itzuli honetan eta herri asko eta askotan ultraeskuina, Le Penen ultraeskuina datorren igandeko bigarren itzulira pasako da. Honela inkestek iragarri bezala Le Pendarrak erabakigarriak izango dira eta politikarekin pozik ez daudenei etekina ondo baino hobeto atera die Marine Le Penek. Orain argitzeke dago sozialistek eta kontserbadorek bi alderdi nagusiek hitzarmena adosten duten Le Penen kontra. Bigarren ideia, maigainean dugun bigarren ideia, Holandekin pozik ez daudenen ondorioak sufritu eta atzera egin dutela sozialistek. Etzen batera erraza gaurko azterketa Holanden sozialistentzat bi aukera zituzten. Zeuden bezala gelditu edo eta gutxienez hiri garrantzitsu bat, Marseillaren moduko hiri garrantzitsu bat kentzea eskuinari honela galduko dituzten beste alkatetzak tapatzeko. Hoietariko aukera bat gertatzen ez bada hondamendia izango da eta komunikabide frantsesek jada ziurtzat ematen dituzte aldaketak gobernuan eta lehenengoa erortzen lehen ministroa bera izan daiteke.